Naiz irratian, bigarren kafea. Urte berri hon, eman aldiozu buelta urte zaharreko ajeari. Edo kafe katilloaren bila zabiltzate oraindik eta horrela etorri zarete gurera? Gure gailurrak bisitatu, izerdia bota, gosari eder bat jan edo gure ondartzatan baino hartu. Modu asko daude urtea ondasteko, baina guk lanera itzultza erabaki dugu. Baiz, ez duen falta sumatu dugu, Eta kafeina dosia behar duzuelako, juergaren osteko laurpegiek noiz arte irango dute. Ez nahatu entzule maite 2023a hasi da. Birritan gogorra da itzulera hau. Batetik, Eguberrien osteko lehen astelena delako, eta bestetik, gure azken saioa 500. saio berezia izan zelako. Donostiako akuariumetik egin genuen azken saioa, zuzeneko musikariekin, gonbidatu bereziekin, eta lagun eta seniden babesarekin osorik entzun gaituzue YouTubeen esaterako. Unkitu egin ginen, barrez lehertu, abestu, dantzatu eta asko ikasi genuen. Adibidez, Arkaitzkano ez dela ilargiari begira egoten, ilargian bizi dela. Fly me to the moon, let me play among the stars, and let me see what spring is like on Jupiter and Mars. In other words, hold my hand. In other words, Fly Me to the Moon joziguten gure banda bereziko lagunek eta ilargia izkutatu zen arte. Egin genuen, juerga saioaren ostean. Lehen saiotik gurekin egon diren kolaboratzaileak, dagoeneko saioan jarraitzen ez dutenak, eta sarei esker ezagutu ditugunak ere etorriz diren. Hori, ilargi berriak lagun zaharren ondoan. Eta aztu genituenak, hortaz ere hitz egin beharko dugu. Zotako kazarak alboan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagun zaharren ondoan, ideak doinuak daramatzagu kolkoan, ilargi berriak lagun zaharren ondoan. Eguzkiari buelta eman diogun arren, guk nahiago izaten dugu ilargia. Agian, ilargiak abesti eta olerki gehiago inspiratu dituelako. Edo Arkaitzkan hori kontra egiteagatik, Badakizue Euskal Herriko idazle jostarienarekin harreman berezia dugula gure podcastan hil genuenetik. Arrazoiak arrazoi, gaur urtarriak bi egun berezia da ilargia maite dugunontzat. Gaua ez da laua, laberintu bat dirudi, galdu daraua, alde ilun baterantzi. Gaurko egunez, 1839ko urtarriaren 2an, Luis Daguerrek ilargiari lehen argazkia ateratzea lortu zuen, Frantzian. Bere balentriatik 2 hilabetera, fisikari frantziarrak ez behar handi bat jasan zuen. Bere laborategia erabat errezen, eta bere erregistro, idatzi, lan esperimental guztiak galdu zituen. Baita, ilargiaren jatorrizko irudi guzti horiek ere. Handik 3 urtetara, John William Draper, New Yorkeko unibertsitateko irakasleak beste argazki bat atera zuen argiagoa, eta detaile gehiagorekin. Zuretzat, ilargia, lapurtuko nuke gauero, eta zu itxu zaudet, bere argia ikusteko, irrifarrez, gero minez, eragin didazun. Eta hemen beste ilargi efemeride bat. Gaurko egunez, 1959an, Sobietar Batasunak ilargia espaziontzia jaurti zuen. Ilargitik 6.000 kilometrora igaro zen eta eguzki orbitan sartu zen.
Espaziotik datuen komunikazioak bidali eta jaso zituen lehen espazio zunda izan zen. Ilargia programa mendebaldeko komunikabideetan lunik ere deitu zutena Sovietar Batasuneko espazio programa bat izan zen. Sergei Korolio zintzalariak garatutako zunda eta satelite artifizialez osatua. Programa 24 unitatek osatu zuten, 1900 eta 59ko urtarrilaren 2tik, 1976ko abuztuaren 9 bitartean abiaraziak. Ezin egona erantzidun une bat naiz. Mundu mailako txapeldun bihotzonda. Badakizu ezer esaten duten, ilargi eta laino, sorginentzat giro eta gaur sorginkerietan murgilduko gara. Firfiren podcast erotikoaren atal berri bat entzungo dugu, Azalera, Oianai Guaranek idatzitakoa. Eta Idoia Davila uzkudun itzuliko da Puri-Purian atalarekin. Ikusi beharreko telesail eta filmen zerrenda osatuko dugu. I just think you're cool. I dig your cinnamon. Do you think I'm cool too? Or am I too into you? Egin dut urteko lehen akatsa. Gidoian 2022 idatzi dut eta ez 2023. Ara. Kostango zaigu hitzea, baina hasi da urte berri bat, eta hori beti izaten da zirraragarria. Grinch garen ontzako ez hainbeste. Inigo, amaitu direla gabonak, postu horregatik behintzat. Bueno, guendik errege magoak, Zango nuke. Bai, eta gero nere urte betetze eguna, Zapia bat, festapia bat. Azadila saioa. Urtarrilak 2 ditu gaur 2023 da, eta astelena da, ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin, Jaun Andreok, Goreti Oreja Michelena. Arratsaldeon. Goiuri ezei zaharandea. Urte berri on. Eta izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 501 garrena du, 501 lehenengoa. Arratsaldeak 4:13 minutu, urtarrilak 2, 2023ak ere 2, gu 3. Gero Idoia etorriko da eta 4 izango gara, eta kontatuko dizkizuegu gauza gehiago zenbakien inguruan. Ufa, hasi dela urte berria, ze festa. Ongi etorri guztioi! Hau da bigarren kafea, hau da naiz irratia, eta arratsaleko 6 bitartean hementsi izango gara zuekin. Guk ere behar dugu norbaitek erritmoa markatzea. Lasi Goiuri nahi zure txaloekin sartuko. Ai!
Baina horrela hasi daiteke, urteko lehenengo irratsaioa, gaur, esandakoa, urtarriak bidituela eta gu 501 egiten ari garela. 500 saioaren inguruan ere, joango gara hitz egiten, ze asko mantzuen, joango gara poliki-poliki bertako edukiak zuekin elkarbanatzen, oso momentu bereziak egon ziren. Eta baina guk, gaur aurrera begira jarri barra daukagu, urte berriari begira, urrengo 500 begira, eta batez ere maite dutei begira. Goreti Oreja Michelena, zein da, zure maite duta? Ba, begira, pasaren astean, erreskatatu nuen, argazki kamara txiki haiek modan egon ziren digitalak, hola, Sony markakoak ziren oikoenak, lako bat, eta SD txartel bat jarri nion, kargatu egin nuen, eta funtzionatzen zuen. Orduan, gabon hauetan ibili naiz, argazki kamara txiki horrekin, nire egunerokotasuna argazkiz eta bideoz jasotzen, eta aurreko batean, erabaki nuen, 31an, parrandan ateratzea argazki kamara hori. Oso erabaki ona izan zen. Bai, eta orain, egunero argazki kamara hori gainean daramaket. Bida, ze ondo. Bai, gero aterako dizut argazki bane bat. Eta argazkiak txukuna dira? Bai, argazkiak baino gehiago bideoa gustatzen zait. Nabaritzen da oso kamara zarra dela, eta bueno, bere xarma du. Berez, dagoeneko ja vintage puntu bat ematen dio. Bai. Ze gauza, Ze ondo. Zergatik. Txiste imartzen, Pintxatzen nintzen bai, vintage, kamara digitala, inigoren adina, baina ez dut egingo ez. Nik ezagutu nituen megapixel bateko kamarak. Wow. Ez dakit nire lehenengo kamarak zenbat megapixel eukiko zituen. Gehiago, seguro. Zoia full HD-en jaio zinaten. Boston da 76 lineatan. Ze, San Martenu nahin. Ezin dut, aldatu gaia mesedez, esken nabil horrela txisteak inenzten. Gero kalte egingo dit. Zer da, batean zintzotasunaren mamua agertu zaizula, edo motel xamartza dela txisteak behar adina abiedurarekin edo garaize bota alizateko. Zitzeman dudalako 2023an txintxoa izango naizela. Wow. Zein da zure maite dutago Juri Zeizarandia? Begira, gaur, urtarriak 2 da World Introvert Day. Hau da, pertsona barnerakoien mundu eguna. Eta bueno, egun hau ospatzeko edo, nik esan behar dut maite ditu dela barnerakoiak garenok adoptatzen gaituzten pertsona irekiak. Hau da, ez? Pertsona extrovertitu batek introvertitu bat adoptatzen duenean, gauza politiak gertatzen dira, ze ni nahiko barnerako sentitzen naiz eta ulertzen dut eta ulertu dezaket kanpotik agian ez ematea irudi hori, ez? Agian gainera irratian egiten dugu lan, egunero egoten gara bi ordu zizketan hitz egin eta bueno, gure artean txantxak direla edo egunero jendearekin gaudela, agian ulertzen dut jendeak pentsatzea bai zera, ez? Ezin zara barnerakoia izan, baina hori da bere garaian pertsona oso ireki, ez, extrovertitu batek adoptatu ninduelako, eta orduan pertsona asko aurkeztu zizkidan, eta orduan badirudi lagun pia bat ditu dela. Eta ondoren beste pertsona extrovertitu bat, ireki bat agertu zen ere bizitzan, eta berak ere adoptatu egin ninduen, eta pertsona gehiago aurkeztu dizkit. Eta orain, bi pertsona horiekin egin dut sekulako sarea, eta orain izkututu dezaket barnerakoia naizela. Zuk esango zenuke Goreti Goiuri barnerakoia dela? Lehen biztan ez. Ja, nik ere nukeen pentsatuko. Egia da irratian lan egite horrek engainatzen duela. Hori da. Hori? Nere bi adopzio gurasoen gatik. Eta horitako batzu zara ingo. Esaten honik bainik zaplastegon bati jasoko nula, baina ez dira, ez, ondo. Nola zaplasteko si maite dutaz, Bai, oso polita. Bai. Idoia da bilauzkodun. Hor daukagu horre mugan, maite dut agotako diguzu, ze puripurian segituan dator. Eta uste dute barnerakoi eta kanporakoien ez da honetan ere baduzula zer eskenia.
Bueno, hemendik esan digute, kaixo urte berri on, zeonak zuek zuen berri entzuteaz, nik maite dut Hernaniko herria Lukas Agirreren agurra, herria guztia berarekin, ze pozata, ze unkigarria, gora Hernani gora. Bueno, hemendik besarkada bat, Lukasen familiari eta Hernaniko herriari, eta baita zuri ere, gorka, goret izen maja vintage, goiuri oso jatorra da, ez sartu berarekin. Hori, Inoen ez da berarekin sartu. hori da, oso ondo. Zu, oso ozta. Zuek zer izan zarete gehiago, lentzero hori eskatu zaleak edo erregei eskatu zaleak? Opariak, esan nahi dut. Ez da eskatzen beraiek etortzen dira. Baina gutuna, ez? Bati bestiari idazten Guk diozu, etxean ez? erregeak etortzen dira. Bai, gehiago. gure etxean baitere. Erregeak. 3 erregemagoak etortzen Vale. dira. Ni naiz gehiago urte berriari eskatu zalea. Torte berriarekin idoia dabil ozkudun etorri da. Idoia, Arratsaldeon. Arratsaldeon, Espaldiko. esango nuke. Maite dut aprestatu alduzu. Ez dizut abixatu, baina... Bueno, zerbait pentsatu dut. Bueno, lehen hitz egiten ongea tema geografiko bati buruz, eta hasinaz mapa behiratzen Googleen, eta nik mapak pilan maite ditut. Irikitza daukat mapa bat, eta orduak pasa ditzaket mapari begira, detaietan fijatuz, eta izugarri gustatzen zaizkit. TikTok daukazu? Bai, Ikusi duzu badagoela horla tendentzia berri bat eta da Google Earth edo hartuta ahots batek ez esaten du ez da edozein leku, ez dakize leku da, eta orduan mapak egiten du aurrena ikusten da goratik, gero gerturatzen joaten da, koordenadak ikusten dira, eta gero pum, argazkia jartzen dituzte. Ba, nik uste dut tendentzia hori, ez dakit, zuretzat oso interesgarria dela. bai, ez hautzet, eta badago tipo bat hartzen dituna jendean argazkik, badibidez, amakin atean una azkeneko argazkia. Eta ez dakin undan argazki hoi. Eta tipoak aurkitu iteulekua. Ez dakit, fijatzeak fondoko mendi baten, eta aurkitu iteulekua, eta esan iten dio bere argazki hoi neun ateazun bere amakin. Wow. Bazion jolas bat igual zuek azaldu diazuena, kable bat falta da hor idoia ikus ezagun, goiuri, ikus zaitut hor, bai. Handik bilduta dago, eta hori ez ondokoa. Hori bai, hori da. Ba, jolas bat, nik uste Google Earthekin lotuta zegona, eta agertzen zinen, random ez, hausaz munduko edo zintokitan, eta hasi bartzen hon bertatik mugitzen, asmatzeko zetok izan. Bigarren kafean jolastu dugu. Jolastu dugu hortan. Bai. Esaten nuen. Streaming bidez jartzen genuen, eta saiatzen ginen asmatzen toki hori non zegoen. Baina hain ordainpekoa da. Bai! Bueno, Gainera, itzegin genuen hartan ez altzan ja ordainpeko izateko tantze bilela. Ui, ama. ze hone limite bat, ez dakit partida batzuk egunen, eta hoen ustet bakarra dala, bueno, oso gutxi. Ezin da jolastu. Manik maite duta daukat eta maite dut eza daukat. Maite dut ez da txorradak. Esaten dianean gauzak ez dianen hain txorradak. Eta lenguan irakorri nun da, Tabakalerak, Donostiako eraikinak, itxi behar duela astelenetan energetikoki aurrezteko aitzakipean. Eta, benetan, ikusi dut Twitterren ere hainbat jendeak izan duela, ez, ridikulo puntu bat baduela horrek, eta ridikuloa, esantzazu nahi zuna, baina ez zazue esan aurrezteko, energetikoki aurrezteko egiten den zerbaitenik. Torrekin lotu za uste dut, badagoela ez, joera bataren azkin hilabeteetan, eraikinak ez argiztatzeko, eta hau, eta beste, eta benetan arduraz jokatzea litzateke kontsumoan neurtzea behar dan bezala, eta astea pentsatzen nundik benetan aurreztu dezakegun, baina eraikin bat istea astelen batean soluzio bezala, ez zait soluziorik iruditzen. Eta gero, hasi beharko dugu neurtzen ere, nolako egokitzapenak dituzten hiriek konsumoari dagokionez iluminazio sistemekin lotuta, ze ez dakit, Santa Clarako irla itzaltzen dute, baina Santa Clarako irla LED bitartez argiztatzea izan liteke, ez dakit, Bilboko kale bat argin arruntarekin gau batez argiztatzea bezala. Eta hor badago aurrezteko bidean inbertsio bat egin beharrekoa, teknologikoki egokitu beharrekoa, eta konsumo maila ikaragarri aldatzen da. Orduan, ez dakit, iruditzen zait hipokresia edo txorradasko dagoela hor aurrezte horrekin, eta benetan aurreztu beharren gauzetan ez dugula aurrezten, eta jarraitzen dugula hegazkinak erdi utxik bidaltzen porai, ikaragarrizko inpaktu medioambientalarekin, eta gero, ez dakit, gure burua zuritzeko, edo beste arrazoi batzuk iskutatzeko, azten gero horrelakoak esaten.
Ez dakit nori otu zaion esaldi hori, baina nik hartu eta neure egingo dut, Bai, Joango zara bihar goizean gozalduko dugu? Ezin dut aurreztu egin behar dudalako energetikoki. Bale, baina gero momentu batean atxaldean hemen behatuko dugu osteguneko saioa? Naiz etorreko. Eta hori? Aurreztu egin behar dut, energetikoki. Ba hori, tabakalera aztelenetan istea hori da. Aurreztu energetikoki, bueno, mesedez. Lotxagarria da. Baina badaukat maite dut bat hau pixkate Eskerrak! Arintze aldera. Eta da, gero hitz egingo du gainera horren inguruen, baina Euskal Wikipedia eta Euskal Wikipediaren Twitter kontua dira mundu zoragarri bi eta antxe saltxatzen topatu dut 2023 zenbakia, ze zenbaki perfektoa dan. Zenukete esango, 2-0, 2-3, bueno, Nire gustatzen zait? nire politia iruditzen, baina ez da egit ez da hola zenbaki borobilena, edo... Ez. 2023ko zifrak gehitzen badituzu, 7 zenbaki ateratzen da. 2, gehi 2, gehi 3, 7. Eta 2023 7ren multiploare bada. 7 bider, 17 berbi. Eta oso politia iruditzen zait 2023 7ren multiploa dela pentsatzea. Esaten dute 7 dela zenbakietan, sorte gehien ematen duena, ez da? 7aren inguruan gauza asko gonta daitezke. Nakaso biharko prestatuko ditut, Oi. 7 zenbakiak asko du kontatzeko. Bai, 2023 da 7 bider, 17 karratu. Oso ondo? 17 karratu ere zoragarri iruditzen zait. Ze, pentsa, jar lezakete zifra modura edo, biderkak eta bera, alegia, 17 bider 17, 289. Baina ez da indotore geratzen. 2023, 17 karratu, bider 7, oso gauza polita da. Bueno, izango gara orduan aurten 7 aldiz zoriontsu. Sorte dun. Zoriontsu... Zoriontsu pai maikarek izan ditik, Bai. Zoriontasun globala edo. Sorte dun. Guztia esan da, arratsaleko 4:27 minutu dira, eta gaurko saioa abiatu beharko dugu, idoia da bira ozkudenekin, puripurian tartean murgiluta. Bueno, gaurka puripurian berezia urtea hasteko, eta ez ohikoa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Time ago, I can still remember how that music used to make me smile. And I knew if I had... Puripurian tarte honetan gogoratuko du gure entzule duela garaitxo batutatik badenak, astelenetan harrapatzen genituela, ikusi beharreko telesail filma edo bideojokoak ere, jolastu beharreko bideojokoak, baina gaur pixkat iraganera begira eta pixkat etorkizunera begira jarriko gara, alegia. 2022an ikusi ditugunak aipatuko ditugu, bakoitzak gomendiotxoren bat edo bihingo ditugu, eta 2023an badatozen eta ikusi nahiko genituzken, edo jolastu nahiko genituzken jolasak, edo horrelakoak aipatuko dizkizuegu. Beraz, 2022ari helduko diogu, hain zuzen ere, goreti abiatuko da, ez da gizargatik, ezkerretik eskubire egingo dugu. Ados. Zer da zuk 2022an ikusi duzun ikusentzunezko, izan telesail pelikula, hola azpimarratuko zenukena? Nik onartu behar dut lehenik eta behin, aurten ikusi ditudan filmen 180 oso duela aspaldiko filmak direla, hau da, unibertsitateari esker, ezakit, Kubricken zinema asko kontsumitu dugu, edo esan diot Goiuriri, azkena ikusi dudan filma izan da El silencio de los corderos, eta nik gogoko dut zinemaren historian zehar ere garrantzitsuak izan diren pertsonen filmak ikustea. Baina 2022an estreinatutako filmei dagokienez, horrela azkenetarikoa ikusi dudana izan da Las nadadoras. Ez da sekulako filma, ez da ikusi dudan filmik onena, baina tira, bai erakusten du egungo gizartean dugun errealitate bat, Torontoko zinemaldien estreinatu zuten filma, eta honek kontatzen du refuxiatu olimpiko nerabe baten historia. Bere aizparekin batera, Egeo itsasoa zeharkatzen dute, bizitza hobe baten bila, baina gero iristean hartzen dira agian etzela beraiek amestutako ura, eta bada errealitatea erakusteko modu bat, eta baditu hainbat estena nahiko potenteak direnak bisualki, eta hortzen nire gomendioa ikusi beharreko filma dela esango nuke. American Pie drove my
my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing, this'll be the day that I die. This'll be the day that I die. Now for 10 years we've been on our own, and moss grows fat on a rolling stone, but historia inspiragarria. 2016ko Rioko Olimpiar jokoetan aritu ziren. Eta gogoan dut, Rion nahi izan genuela, ni bertan berri emai aritu nintzen, nahi izan genuela bera entrevistatu, baino etzen bat ere erresa euren komitearekin, harremanetan jarri eta entrevista eura lotzea, eta horren beste, ez etzen posible izan, baina tira, norbaitek lasaitasun gehiagorekin eta luze harrapatu zen firma egiteko, eta hementxe du trailerra ere. One day, I want to swim in the Olympics. The conflict in Syria has escalated out of control. Esango nuke arrakasta handi izaten ari den filma dela, oraindik ere jende ikusten ari den filma, alegia 2022an kokatu dugu, baina 2022aren oso amaieran egon dela kokatuta pelikula, eta oraindik ere ez dakit zuen ingurutan, baina nahi inguruan konversaziotan ere aipatu dizkiate, ikusi duela gutxi Las Nadadoras eta... Hemen pena ematen dit, goretik dagoeneko duela 2 aste edo aipatu zigula, eta oraindik ez du dela ikusteko aukera izan. Edo aukerak izan ditu dela, eta beste gauza batzuk lehenetxi ditu dela. Netflix plataforman ikus daiteke? Bai. Zinemaretotan ere egonda? Edo nik asmatu dut, ez? Netflixen bakarrik? Zuzenean Netflixen esango nuke. Bai, uste baiet. She got embarrassed. She's the superhero. The Olympics feel so far away right now. I believe you can do it. We need to get to Germany. Eta orain aipatzen ari nezela Idoia Tokioko Olimpiar jokotan baziren, iritsi ziren batzuk eta iritsi ez zirenak Afganistan izango zen Bai. Herrialde hura ez, dagoneko errefuxiatuta zeuden hainbat kirolarik ahal izan zuten lehiatu, baina beste hainbat kirolari herrialdetik atera ezinik geratu zirela, ezta? Bazegoen talde bat errefuxiatuntzat, ez? Bai, hori da. Bai, bertan Siriarren bat ere bazegoen, eta tira, herrialde zonietakoak, baina momentu hartan uste dute puri-purian zegoen gatazka Afganistanen, talibanen itzulera, edo pixkate estatu batuarren iesura izan zen, eta gogoan dut oso gainean harrapatu zuela guztiak. Bide batez ahaztu zaigu, agenda informatiboan alde batera geratu da, baina emakume Afganistarren egoerak garai hartan kritikatu eta negar egiten genuen bezain traketxa eta txarra izaten jarraitzen du, eta hori ere ahaztu zaigu, beste gerra batzuk hartu dute toki hori. Nik 2022an egia esan, pentsatzen jarri behar izan dut zer ikusi ote nuen, zer ikusi ote dudan, zer batzutan, badiru gauzatzuk duela oso gutxi ikusi dituzula, eta 2021ekoak izan daitezke, eta gero telesaien kasuan, demoraldi ezberdinek ere eramaten zaituztez, batetik bestera eta urtetan ikusten diren telesaiak dira, baina nik Killing Eve aipatuko dut, eta iniz aipatu dugu, Idoiarekin ere puri-purian tartean, arrakasta handiko telesaia, Britaniar estatu batuarra, horre, Sally Goodwarek ekoiztua, baina esango nuke bereziki protagonismoa edo batetik Luke Jenningsen saga literario horretan dagoela, eta hortik abiatuta, Phoebe Waller-Bridgeek telebistarako egindako moldaketa hori dagoela, ez? Liburu okerrez banaiz Codename Villanella, eta hortik abiatuta, Killing Eve, hain zuzen ere, Eve delako, telesai horren protagonizetako bat, hor katuaren eta xaguaren tankerako jazarpen bat edo ikusten da, telesailean, badauka ridikulotik, badauka pixkat esperpentikotik, badauka momentutan umore beltzetik, badauka sadismotik, ez dakit gauza asko, osagai asko ditu, baina kuriosoa nola empatiza dezakezun elkar maitatzen duten esango nuke, nolait elkar maite dutela, baina elkarrakatu nahi duten bi pertsonen protagonismo horiekin, ez? Badago empatia ez dakit toksikoa, arraroa behintzat, beraiek elkarrakatu nahi dut, edo behintzat batak besteakatu nahi dut, hor da biltza, eta... Bai, baino lagunak dira, baina batek egiten ditu, Villanellek akatzen du Even oso
oso laguna den mutil bat, baino Ifek gero Bilanel atxilatzeko agindua ematen du, eta hor aritzen dira ez, eta zuk egia da inogok esan duen bezala, biekin empatizatzen duzula, agian Bilanel oso irekia delako bere jarrera psikotikoekin. Hau da, berak ez du izkutatzen hiltzailea dela, edo ez du izkutatzen, hori, gauza batzuk gaizki egiten dituela. Bera azkeneko denboraldi honetan gainera joaten da psikoloaren gana, eta horrela kontatzen diola lasai. Ez dakit nire aurtengo asmo ona zen ez akatzea inor, eta atzo 2 pertsona akatu nituen. Eta horrekin, parra egiten duzu. Bueno, uste dut badagoela hala ere, ez da, horrelako telesaietan eta horrelako humoretik eta dramatiko pixkatuten horrelako telesaietan badaudela mezuak implizitoki ere sakonera askokoak. Kasu honetan esaterako nik nabarmenduko nuke Bilanelen kasuan haurtzaro hautsiek sortzen dituzten heldu hautsi horiek. Eta hori pixkanaka deskubritzen zuazen zerbait da, eta oso interesgarria iruditzen zait. Bueno, aipa genitzake beste batzuk ere, baina bai, eta bada pertsona bat, trastorno psikotiko batekin, eta, bueno, uste dut hori ere ondo erakusten duela, eta nolabait, bueno, ez dut normalizatu esango, hiltzaile bada, baina badago presente. Eta estetikoki zoragarria da. Oso. Eta gainera, badu nik telesaietan asko maite dudan zerbait, eta bidaiatzeko joera. Herrialde ezberdinetan, leku ezberdinetan kokatzeko joera hori, eta horrek ere ematen dioz estetikoki, bueno, estetika ezberdinak manejatzeko eta erakusteko aukera, ez egon zaitezke batean, ez da egit, Kubako Habanako malekoian, edo egon zaitezke Rusiako, ez da egit, estepako zelurralde idorretan, edo laku batean erresuma batuan, eta horre guztiak ematen dio. Bueno, eta musika aukerak eta zoragarri bat, hori ere esan barra daukagu. Eta horregatik da 2022koa denboraldi hau, lehenago argitaratu nahi zuten, baina pandemia zela eta hainbeste bidaiatzeko beharra izaten dute telesaio honetan, bueno, hilabete luzez bertan bera geratu zela grabaketa, joan nahi zutelako Errusiara, joan nahi zutelako Bartzelonara, joan nahi zutelako Kubara, eta hori, niretzat ere oso gomendagarria, baina niri naiz nahi hitz egiten eta inoren gomendioa zen hau. Bueno, baina denona izan daiteke. Gainera, nik ikusten ditudan telesail ia guztiak edo guztiak zuk edo itoia gomendatutakoak dira, beraz, ez daukat merito handirik. Ez dakit engantzatu nintzen ikustera esaterako gero aipatuko dudan beste bat, datorren urterako espero duguna. Baino Succession adibidez, idoiak ere aipatutako telesaia zan, eta horri jarraituta engantzatu nintzen, beraz ez daukatik merito handirik hemen inorri ezer deskubritzeko, baina egokitu zait baten bat aipatzea, eta hoxe aipatu dut 2016an enkargatu zuten, baina 2018an estrainatu zen, eta 2022an laugarren eta azken denboraldi izan zuen. Beraz, 8 ataleko 4 denboraldi dituzue hor. Eta Uxu Errazkinek spoiler egin zen. Wow, spoiler latza. Uxu Errazkinek Twitterren Killing Ifeko azkeneko denboraldiaren azkeneko, atalaren azkeneko minutuaren spoilerra egin zeun, eta oraindik ez dut barkatu nik Uxu, Bueno, barkatu duzu. Barkamenaren besarkada hori ikusi genuen sare sozialetan. Baina oraindik garagardo batekin. Mina sentitzen dut. Bueno, Uxu Errazkinekin minuta bali mazaude, arekin konpondu, baina HBO plataforman uste dut daudela 4 denboraldiak, ezta? Bai. Beraz, Killing Eve, 4 denboraldi, azkena aurten 2022an, ikusgai izan dena, eta dagoneko zuen eskura itxaron gabe, badago jendea, ez idoia, eta goreti, ez zaiona gustatzen zai egotea, nahiago izaten dituena, dagoneko norbera kudeatu alizatea nola ikusi, eta zenbateko atrakoia eman. Eta beste batzuk nahiago izaten dute programazioak berak, telesaien estreinoen marka edo abiedura horrek berak markatzea eurei nola ikusi ez. Azkenen egunen bertan ikusi nahi duen jendeak, etxoingo dena egon arte, ze bestela ezin dute hone horre intrigarekin. Oso graziosoa da, ze hau da, ez itxaroteko aste bat ataletik atalera, itxaroten dituzu 2 hilabete. Eta azkenen, itxaroten pasatzen duzun denbora, ez dakit, nahiko paradoxikoa iruditzen zait. Ez, datorren urtean ikusiko du telesaia hau, ez dudalako itxaron nahi atal batetik bestera. Baina itxarongo dut datorren urtera arte. Dena golpetik ikusteak ere badu ere xarma. Hasita bukatu errela este batean. Inoiz joan zaite marrubiak biltzera? Edo
zarbait biltzera, hola txikiak, gereziak biltzera edo maxustak biltzera, hor bi aukera daude. Maxusta hartu, hauan sartu, txistuarekin pixka listuarekin garbitu, bota listua eta jan, edo mordoska bat bildu, eta gero ja lasai guztiak batera janez. Ba, maxustaren alegoria honek azaltzen du telesaien kontsumoa. Ezin dira egin txisteak Idoiaren telesaiaren aukerarekin. Telesaia pelikula, zer da? Pelikula. Zer txisteak egin daitezke Idoia. Badakizu nondik noan, ez da? Bai. Nik aukeratu beten filma gehiago da 2023koa, ze 2022ko abenduaren 16an estrenatu zen aretotan, eta Mubi plataformara laizter iritsiko da, ez dakigu noiz. Baina nik ikusi nuen maiatzen kanen eta pila usatzen zen. Ez sofistikatua dan, gure Idoia da pila uzkudun. Eta maiatzen ikusi nuen eta oraindik burun daukat. Hau egiteko sartu naiz lehengurten ikusi nituen filmen zerrendan. Eta hoxe destakatuko nuke, ze oso film polita da. Eta nahiko latza baita ere. Da Charlotte Wells zuzendari eskoziarraren opera prima, bere lehenengo filma. Eta, protagonistak dira Frankie Corio gaztetxoa, 12 urteko aktore bat, eta Paul Mescal, oso famatu egin dana, Normal People bezalako telesai esker. That is good. Oh my god, he's doing so weird. Frankie Corio da Sophie, 11 urte ditu, eta Kolom aitaren gandik urruti bizi da. Eta udaran, eskolasi aurretik aitak Turkiako resor batera eramaten du alaba oporretan. Eta horixe da filma, behaien azken oporroien kontakizuna. Oso kimika izugarri dute Frankiek eta Paul Mescalek. Eta bien arteko harremana detaile txikietan iragartzen da. Kamera karrapatzen dituen gestoetan, eta beraien arteko konbertsazio ez oso sakonak, baina hor igartzen dela ze nolako konexioa duten, eta Sophie azten ikusten dugu eta Kalon maldiz txikitzen, ze badu bere barruan iluntasun bat, pixkanaka ikusten dena filmen zehar, eta alabak, ikusten joaten gara, alabak ezin duela iluntasun horretatik atera. Eta nazten du intimitate hori, bi aktoren artean sortzen den intimitate hori komplementatzen du home movie bideoekin. Eta oso retrato intimoa da Charlotte Wellsen aitarena, ze horretan oinarritu zen filma egiteko. Ikusi dut Twitterren jarraitzen dituen lauzpabost pertsonek jarri dute urteko pelikula eurentzat hauxe dela, After Sun. Negar egitekoa. Batzuetan ondo dago. Barkatu, haren parri ingo diazue eta esango dezue, eta ez zertaz enteratzen. Baina Charlotte Wells zergatik da oso ezaguna? After Sunen gatik egin ezagun? Besterik gabe? Nik hortik ezagutzen dut? Ez dakit. Hain ez ikusten bere filmografia, 7 edo 8 film labur dauzka aurretik, eta ez da beste esparru batutatik ezagu dezakedan inorez. Ez egite esaten nik ez egiten orden, Charlotte Wells. Besterik gabe, After Sunetik izango da. Pelikula hau, kanetik bueltan Idoia aipatu zen igun, posible da? Bai, ez da? Bai, aipatu nizuen. Nik trailerra ikusi duanean, uste dut orduko sentxezu berauki duela, eta oso film interesgarria iruditu zait. Aprobetxatzet, aretoetan daola oaindik, gomendatzeko. Filma hona da areto baten ikusteko, ez da? Badauka hor, naiz eta home movie estetika hortatik edo izan, olako film intimoak ez, baduten bai, hori iuntasunen ikusteko, bai, eta gaina badauka hor bukaera aldera rabe moduko estena bat musikarekin, eta oso ondo resumitzen dula, pixkate zuzendariak duen sentsazioi bere aitarekiko, eta...
Ondo da, After Sun oraindik aretotan duzue, eta bestela Movie plataforman izango da? Bai, ez dakit noiz, jartzen du Laster, baina izango da. Bueno, Movie plataforman eretzat bai da pixat berria, eta hau igual inoiz idoiak aipatu digu, baina oso edatuta dagoen plataforma bada? Ez, erabiltzen da, baina ez da hola ezagunetakoa. Vale, ados. Movie plataforman izango duzue ikusgai, baina bitartean aretuetan. Eta Goiurizuk baten bate karriko zenuen, ba? Bai, horrelako zerrendekin gertatzen da, ezagitez, 2022ko diskoen zerrendak, 2022ko bisitatutako lekuen zerrendak, edo zure bizitzan egindako bidaik onena. Horrelakoetan edukitzen dugula joera azkenekoa hartzeko, ez? Beti gertuen setitzen duguna iruditzen zaigulako, edo onena, edo behintzat freskoen daukaguna buruan, eta beti horrelakoak aukeratzen ditugu, eta nik horixe egin dut. Ze ikusi dudan azkeneko telesaia Wednesday izan da, hau da Adams familiko alabaren telesaia, eta horixe proposatu nahi nizuen, ze 2022an ikusi dudan, azkenekoa izateaz gain, interesgarrienetakoa ere bada. Beldur asko nuen hasieran, niri Adams familia asko gustatzen zait, Adams familiari buruzko komikiak, liburuak eta pelikulak eta telesaiak daude, eta horiek ikusitan euskan, eta beraz ezagutzen nuen familia xelebre hau, zuetariko asko gehienek esango nuke, ze oso famatuak dira, ez? Adams familia famatua da, gehienek ere ezagutuko duzue, eta pixkat beldurra eman zidan lehenengo aldiz trailerra ikusi nuenen eta lehenengo iritziak entzun nituenean. Ze izan ere, Adams familiari buruz esan daiteken gauzetako bat da, pertsona normalen artean oso arraroak direla, eta horregatik direla beraiek ospetsuak edo ezagunak, edo horregatik direla inbereziak, ez? Beste pertsonen artean horrela ez dakit gaientzen direlako. Eta telesai honetan, Wednesday da protagonista, alaba da protagonista, eta instituto berri batera bidaltzen dute. Eta instituto horretan, beste ikasleak oso bereziak dira baita ere. Batzuk direlako lamiak, beste batzuk 8 bilakatzen dira, eta pentsatu nuen, honek pixka bat pena ematen dit, ez? Ze Adamsen grazia da, beraiek oso arraroak direla, oso xelebreak direla, mundu normal batean. Beraz, telesai honetan besteak ere xelebreak izango dira, lamiak direlako, 8ak direlako, edo vampiroak direlako. Beraz, agian, ez da telesaia hainona izango, edo bere xarma galduko du, baina telesaia ikusi dut, eta itortu behar dizuet, ez oso ondo dagoela. Tim Burtonek zuzendu ditu atal batzuk, eta Wednesday, 80ko hamarkadako Wednesday berreskuratu dute, Christina Ricci berreskuratu dute, institutu honetako irakasle izateko, eta horre, meta Adams familia pixka bat guai dago. Eta nik pentsatzen duen idoiak ikusita dugiko zuela, eta esan ditezetz, eta harrituta geratu naiz, hau bete hortz, idoia. Adams familiaren ez errezet ikusi. Idoia, mesedez. Eta ez du ikusteko gogorik ere. Idoia. Badakizkit pertsonaiak eta ezagutza ditut, baina ez dut inoiz ikusi ustet pelikularik edo telesaiik edo honi buruz. Baina nik abesten badut, piri, pim, pim. Hori, badakizu ez, Adams familia dela. Jazta. Hori nik ere badakit, baina nik ere ez dut. Eta ez ezu? Igual zerbait bai, urte asko dauzka, ez gogoratzen. Baina esan nahi da, Adams familiako pelikulak ez dakit. Adams familiaren marrazki bizidunak ere bazuden. Noski bai, ez? Nik horiek ikusi ditut, bai. Morticia, Gomez, Wednesday. Goiuri, esan daiteke 2022 Jenna Ortegaren urtea izan dela? Bai, zalantzarik gabe, eta eskerrik asko aipatzeagatik. Zine Jenna Ortega? Jenna Ortega da, Wednesdayen azalean jarri den aktore gaztea, Jenna Ortega da, gaztea eta txikia, 1 metro bat eta 55 neurtzen ditu, eta oso xelatu da, eta sekulako aktorea da. Batzuetan telesai honek, esan beharra daukat, ez dakit, agian ikusi eta pentsatzen duzu, hemen pasa egin dira, edo hau nahiko kutrea da, eta estena horiek Jenna Ortegak salbatzen ditu, oso aktore ona delako, eta Jenna Ortega, Wednesdayen ikusi, ez balin baduzu ikusi, Wednesday, Jenna Ortega ala ere, agian ezagutuko duzu, agertzen delako Scream sagan, adibidez, edo You telesaian, Inigo.
Zuk proposatu nahi diguzun telesaian. Bai, baina lehenengo goretiren txanda da. Bai, baina esan nuen, Jena Ortega ezagutuko duzula. Baina ordune irudia behar dute. Jena Ortegarena? Bai. Jena da, telesaieko bigarren denboraldian protagonistaren bizilaguna den neska gazte hori. Beha zen da Jena? J-E-N-N-A. Jena Ortega. Bai, arrazoi. Bai. Arrazoia nuela banekin. 20 urte bete ditu. 20 urte ditu, Bai, gaztetxo. Oso ospetsu eginda Wednesday telesaieko estena bat non bera agertzen den dantzan, eta hori ere ikusi dut Instagramen eta TikToken eta horrela challengea sortu dela bera bezala dantza egiteko, eta dantza horren koreografia berak sortu zuen. Entzuen laguntzarik izan, eta aktoreak berak, eta oso arrakastatxo eginda, beraz, haupa zu Jena Ortega. Zango nuke Disney Channelen ere ibiliztela. Bai, uste dut baietz. Ba, aizue, 2022an horrelako gauzatxoak ikusi ditugu, baita bestelakoak ere, asko izan dira gomendatu dizkizuegunak, eta gaur, bakoitzak aletxo bat ekarri dugu, pixkate atzera begira, eta egira 2022aren azken txampari begira bereziki, jarrita, gomendatu dizkizuegunak, baina 2023a badator, eta nahi dugu, neurri batean, datozen hilabeteetan, oraintxe datozen egunetan, estreinatuko diren, lan batzuek ere, azpimarratu eta gomendatu. Eta Goreti zuasiko zara? Bai, nire gomendioa da Holy Spider. Gomendioa da pixka bat itxuan botata ez dudalako ikusi. Esango nuke otsailean estrainatuko dutela, baina gogo biziz nago filma hau ikusteko Iranen girotua da 2000ko hamarkadan eta Teherango emakume kaztari bat da protagonista. Eta Maestran hiriko ospetxarra duten auzoetan murgilduko da, bertan feminizidio batzuk gertatu direlako, eta antzaenez krimenak gizon bakar batek eginak dira, eta prostitutak erasotzeko ohitura omen du gauez. Eta protagonista segituan hartuko da agintariek ez dutela inongo asmorik arazo konpontzeko, eta bere burua bere kabuz ikertzen hasiko da. Kaneseko zinemaldian, protagonistaren papera egiten zuen emakumeari aktore honenaren saria eman zien, eta orduztik beste zinemaldi batzuetan ere jaso ditu film honenaren izendapenak. Beraz, gogotxunago film hau ikusteko. Ez que 2023ako ze film ikusi nahi dugun, Goretik esan duen bezala, itxu-itxuan egindako gomendioak dira hauek, ez da erraza. Bai, baina horrela irakurrita, ez dakit, baduz zerbait, ez dakit, emakume kazetari bat, ospetxarreko auzoetan, hor badago zerbait iluna, ez dakit, niri, bai, deitu dit. Ere zerrendara, naiz eta zerrendarekin azkenean, ez dakit, noraino helduko garen, ze 2022ko bota ditugunak elkar gomendioak ez ditugu ikusi, eta orain 2023an ikusi beharrekoak gehitu behar dizkiogu. Bai, eta hemen askotan esaten duzu, hau ikusi nahi dut, baina gero esaten duzu, ez zaitain beste gustatu, baina egia da kritika osonak jasotzen ari dela film hau, eta hori, film honenaren izendapenak bizpairu aldiz ere eman die emakumeari aktore honenaren saria, eta hor zerbait badago. Hortxe proposamenetako bat, hain zuzen ere Holy Spider, oraindik gutxi ikus edo konta ez dakigu honen inguruan, baina nire gomendioak esaterako badu askorentzat azken denboraldietan referentzia argia. I've gone through a bit of refinement upon crossing the pond, and living in London has allowed me to bury the past, if you will. Gone are the days of unrequited love and longing. No, this time around, I'm focusing on academia and instruction, while keeping my typical extracurricular activities strictly professional. One must make time. Hotxoripen bat glida, esango nuke, Joe Goldbergen pertsonaian oso sartuta. Bere hotxa hori da, baina egia da, pertsonaiarekin oso lotutako hotxare badela, ez? Eta, zer esan ju telesaiaren inguruan, ze honen inguruan ere esango nuke hitzegin izan dugula, badator, dagoneko urtarriaren Otsailean amarrerako datorre urrengo denboraldia, eta ez dakit telesaio honen inguruan
uste dut, polemika askore egoteko aukera badagoela, ze badauka oso toksikoak diren jarrerak zuritzeko arriskua, ez palin bada behintzat, oso konstiente izaten ikuslea, hau ikusterakoan aipatu dugu, Joe Goldberg, protagonista, entzuten genuen ahots hori, tipoa seduktore hutsa da, bada oso jarrera romantiko toksikoak ere saltzetik biziden norbait, alegia bere ez dakite, arima paraleloa, bere naranja herri hori, bere bizitzako amodio perfektu horren bila da bilena, eta hori lortzeko bidean, beste jarrera psikotikoak ere medio, hainbat jendea akatzen duena, eta akatzen dituena jendea, kontroletik, ez dakite, oso jazarpenetik, machismo zikinenetik, ez dakit nola esan, ez dakit ze gehi daiteken, goiuri ze badakitzuk ere ikusi duzula telesaio, baina esan nuke pak guztia duela, toksikoaren, harreman kontroladorearen, eta batez ere gainera, hiltzailearen paper hortatik, eta erabat engainatuta eduki dezake bere ingurua, baita noski bere bikotea ere, eta bikotez aldatu dabil. Baita ikuslea ere, ze lehenengo denboraldian, zu jau ikusten ari zara, eta zuk pentsatzen duzu, ez dezatela harrapatu, neskalaguna espiatzen ari da, gortina horren atzean dago, eta ni ikusle bezala, hori ikusten ari naiz, eta ez dut pentsatzen, neska gaixoa, bere mutilaguna gortinaren atzean dauka, ez pentsatzen ari naiz, jau gaixoa, pixka bat mugitzen bada, harrapatu egingo dutela. Eta hori lehenengo denboraldien bereziki, gero hainbesteko, ez dakit, gaiztotasuna erakutsi digu Joe Goldberg ja ez dela hainbeste ez, ez duzula hainbeste empatizatzen berarekin. Ez hainbeste, baina puntu batean arriskutsua da, eta niri asko gustatzen zait, juren unibertsiotik gehien gustatzen zaidana agian da, protagonista gehien gorrotatzen duen pertsona, protagonista ezur mamitzen duen aktorea dela. Hau da, Penn Badglick elkarrizketa guztitan aipatzen du bere pertsonaia, Joe Goldberg, ze maltzurra den, ze gaiztoa den, beti Instagrametik mezuak bidaltzen ditu esanez, ez maite mindu Joe Goldbergekin, ez idatzi niri esanez, esken Joe bat nahi dut nire bizitzan, ez, Joe toksiko hutsa da, ez ditugu Joe bezalako gizonak nahi, eta ni jarraitzen hasi balin bazarete Joe maite duzuelako, jazta egin unfollow, ze Joe ez dugu nahi. Eta horrek kriston grazia egiten dit, ez? Nola pertsonaiak berak hainbeste gorrotatzen du, pertsonaiak ez, aktoreak berak hainbeste gorrotatzen duen pertsonaia. Eta esango nuke hemen lehen aipatu bezala ere badagoela, oso sakontasuneko mezua ere, ze, Joe Goldberg toksikoa da eta hiltzaile bat da, eta noski hiltzailearen paper horretan badirudi dena oso muturrera eramaten dela, eta orduan, fikzioan geratzen dela giroa, baina toksizidade hori, ez da fikziozkoa, errealitatean asko gertatzen den toksizidade bat da. Jarrera patroioie, kontrol erabateko hori, eta hor interpreta litekela, gero beste gauza da gizartea gai dagoen, prest dagoen, edo gai den kritika hori interpretatzeko, baina badago kritika bat, ez, jarrera toksiko hoiei, nik ere erreusaia somatzen dute. Dago? Gure laborategi erretzen ari da? Igual Joe Goldberg da. Ze horrelakoa egiten ditu. Gaixoa, esan dugu gaurko egunez, ilargiari argazki aterazion lehen pertsonaren laborategiak iskali egintzela. Egia da. Efemeridea ez dugu 2023 ekarri nahi, Ez, ze, sarean, Dropboxean, eta horrako lekuetan badozko gordeta gure esperimentuetako asko, baina batzuk disko gogorretan daude horre. Eta ez gaude gure kopia bat ez dago Dropboxean. Emakumea atetik aterako, Eta estintoreare hor daukagu. Zer eta entzulea gutziko ditugu horrela isilik? Ez, gure hau txigabe, ez. Guk hemen eginkizun bat daukagu, gure bete behar bat daukagu gure entzuleekiko, eta guk entretenituta mantendu behar ditugu. Musika jarriko dugu eta bagoaz. Eta bagoaz. Fray Bartolomé, itzalen gidari, tristen zerutxotik, marmarabari. Ikusiko dugun nora baite bagoazen ala ez, kea ikusten hasiko bagina, gure osasuna lehen etxiko genuke, baina ez du guzti hori gertatuko denik, beraz, lasai, ez goaz inora.
baina estudio zentraletara saltotxo egingo dugu, azken orduaren bila, eta segituan jarraituko dugu 2023 ontara begira telesail, film, eta bideojokoei dagokionez, zeren esperon edo gabiltzan kontatzeko. Baina esan dakoa, estudio zentraletara goaz, bertan da Jon Telleria lankidea. Jon, arratsaldeon. Gaixo arratsaldeon deizuela eta urte berrion, bigarren kafeko kide guztiei ere, animo, urte berriaren abiatzearekin, ordu honetan arreta puntu nagusia errepidetan, izan ere, 5 kilometrotako autoilarak ari dira sortzen, Irunparean, Baionako norantzan, AP8 autobide horretan adiberaz, inguru horretan, une honetako, arreta puntu nagusia bestelakoan, Barakaldora begira ere bagaude, polizia etxean dute, euren bi semeak hiltzen saiatzeagatik, Barakaldon atxilotu zuten emakumea, bi semeek ospitalean jarraitzen dute. Igandean 9 urteko bere bi semeak hiltzen saiatu zelakoan atxilotu zuten emakumea ospitalean izan da, orain arte eta orain ertzaintzaren komisari batean dute. Itxuraz, bere bi semeak hiltzen saiatu zen eta ondoren bere buruaz beste egiten aurrez gurasoen aitari deitu omen zion egin zuena aitortuz. Oraingoz aurren aitak kontatutakoa da ezagutzen den bakar aurrengo orduetan ertzaintzak epaile baten aurrera eramango du emakumea aurren osasunari dagokionez, euren bizitza ez dagoela arriskuan diote, baina oraingoz ospitalean jarraitu beharko duela. Eta eraso berri bat ere bai, Barakaldon bertan ezagutu duguna euskarari zuzenean ere egiten diona, Euskal Autonomia Erkidegoko auzitegi nagusiak Komisiones Obrera Sindikatuaren helegite bat aintzat hartuz, ebatzi du ezin zaiola euskara maila eskatu azpikontrataturiko enpresa bati. Kasu honetan udalerriko gertuko kultur zerbitzuez arduratzeko enpresa bat kontratatzeko lehiaketan euskara langileentzat betekizun gisa eskatzearen aurka egin du ebazpenaren arabera ezin zaizkie eskakizun berdinak inposatu langile publikoi eta enpresa pribatu bati. Eta Gabon giroan izan ohi diren kabalgata antzekoei lotutako kexu bat ere bai, ezagutu berri duguna, ehunka albaitari biltzen dituen Abadma elkarteak Gabonetako desfiletan animaliak erabiltzearen inguruko arreta deitu duelako, izan ohi diren zaratek eta argiek estres handia eragiten dietela animaliei azalduz. Iruña eta Tuterako Gabonetako desfileak izan dituzte izpide, 600 gora albaitari elkartzen dituen elkarte honek. Kabalgaten moduko Gabonetako desfiletan izan ohi diren zaratak, argiak eta jendearen oihuak animalientzat bereziki gogaikarriak direla diote, albaitarien elkarte honen esanetan gainera, animalia hauek behin eta berriz halakoetan izateak ez du ohitzerik ekartzen alderantziz, esperientzia negatibori gorde eta beldur kronikoa garatzera eramaten omen ditu udaletxeek egiten duten animalien tratu txarraren negazionismo ere salatu dute albaitariek eta baita Franz Weber Fundazioak eta halako ekitaldi publikoetan animalien erabilerarik ez egiteko eskaria egin dute. Hori, bigarren kafeko lankideok azken ordu honetan dakarrena, urte berriko lehen lan egun honetan. Urte berri on zuri ere, Jon Telleria, arratsaleko 6etan informazio gehiago, eta gu, goaz aurrera, 5:03 minutu, oraindik ere 2023ari begira jarraitu behar dugu, hain zuzen ere, urte hasi berri dugulako eta badagoelako. Zer kontatua telesail eta filmei dagokionez? Itxitut begiak, teirentxidut malkoa. Itxitut begiak, ta ez esan, inora ez banoa. Esan dakoa, aipatu dugu batetik goretik Holy Spider gomendatzen zigun, Iranen girotutako lan hori, eta nik berriz, Netflixek otsailaren 10an estreinatuko duen You telesaiaren denboraldi berria, baina idoiak proposamen batez, bi dakartza, lehenengo ikusentzunezkotik eta ondoren bideo jolasetatik nola egingo dugu idoia? Bai. Bueno, lehenengoa pixkat bitxia da. Nik ez dut inoiz deuki marka honetako panpinik. Idoia, gaur, nao, txundituta naugazo. Panpinak zitut inoiz izan. Eta... Nik pelutxezkoak bakarrik. Baina Barbiekin nire lehengusinarekin gustora asko jokatzen nuen. Barbie eta Rosaurarekin. Zuek Rosaura ezagutu duzu? Zein da Rosaura? Rosaura zan panpin bat, Barbie style, plastikozko panpin arketipiko normatiboitako bat, baina handia. Oso ondia. Igual 80 zentimetroko altura izan zezaken. Wow. Bai. Eta Rosaura zen aukan etxean? Nik ez, nire engusinak, baina gainean biziziran erize bat engusinak. Rosaurarekin jolasteko pixkat zaila da, ez? Zuk Barbie bezalako
josaioen jarma edo da, txikiak direla eta zuk hartzen dituzu bi, eta begira hitz egiten ari dira. Rosaura ezin dezu hartu, ez? Ja. Berarekin dantza dezakezu. Hori egia da. 105 zentimetro. Wow! Googleen arabera. Hau, Rosaura. Nik nuzkan irukiak. Bere literatxoakin eta etxetxo bat, eta baino Barbiak ez. Vale. Baina, ezautzeko aukera izango dut, uztailean estreinatzen dalako Greta Gerwigek zuzendutako Barbie. Zan daiteke 2023ko film esperoena? Bai. Partetik bai. Bai, benetan. Zure partetik eta orokorrean trailerrak dagoeneko ez dakitzen bat milioi ikustati dauzkan. There have been dolls. But the dolls were always and forever baby dolls. Until... Ez dakitze respero dezakegun film honetatik. Barbie irakurtzen duzu eta gauza bat pentsatzen duzu, eta gero zuzendariaren izena ikusita Little Women zuzendu zuen, Lady Bird, eta esaten duzu ez dakit nundi joango den filma, ze oraindik ez dakigu trama zein izango den, trailer hau bakarrik daukagu, dakigun bakarra dela, da oso camp izango dela, oso kitsch. Zalantzari gabe, Barbie bera oso camp delako. Baina trailer honek, badu ez, Space Odyssey pelikulari omenaldia egiten dio, eta ez dakit, ni trailerra ikusita geratu naiz galdera gehiagorekin. Hau da, aurretik pentsatzen nuen, zeri buruzkoa izango da Barbie buruzkoa pentsatzen dut, baina Barbie eta zer gehiago. Orain trailerra ikusi dut, eta zalantza gehiago dauzkat. Barbik gizakiaren ibilbidea aldatu zuen. Hori egia da. Hoi esan nahi du trailerrak, ez dakit. Baina trailerrean, begira adibidez, pixkat geratu nahi zorrela kezkatuta, ze pentsatu nahi dut kritika bat dela, edo satira dela, eta ez estetika bakarrik, baina niri hor ume txikiak, neskato txikiak ikustea, ume txikien formako panpinak suntxitzen begiratzeko, ez dakit ez, emakume estetikoki oso normatibo eta kanon batzuetan dagoen emakume baten itxura bat, panpin bati begira zeharo liuratuta, eta hain liuratuta daude suntxitu egiten dutela euren irudi propioa, horrek pixo bat utzi nau kezkatuta. Eta panpinekin jolasen doden bakarrak neskak izatea. Bai, noski. Bai, ez dakit, nik esango nuke trailerrak sortu didala, izenburuak baino erakarpen gehiago erakarri nauela. Nik uste dut, trailer, izenarekin bakarrik Barbie entzun da, ez duela zer esaten, ez? Horregatik esaten dutela denbora guztian Greta Gerwigen Barbie. Leku guztietan, edabide guztietan, elkarrizketa guztietan, beti da, Margot Robbie Barbie izango da Greta Gerwigen Barbien. Ryan Gosling ken izango da Greta Gerwigen Barbien. Ze zuzendariak asko eskaintzen dio pelikulari beti, baino bereziki pelikula honetan. Esan dagoenatik, ez? Bere azkenean aurretik egin ditun beste bi filmak oso arrakasta handia izan dute, eta jende mundu guztiak lotzen ditu Greta Gerwigen izenarekin. Autorezko zuzendaria bilakatu da, eta horregatikan Barbie besterik, Barbie bakarrik esan da, beste dozein gauza pentsa genezake, baina. Nik Barbie asko izan dituen, gerora konturatu naiz, Barbie batek ez, ze esan nahia daukan, eta zenbateko kalte egin dezaken horrelako panpina batek, askok argudiatzen dute zelako onurak izan dituen, ze Barbie izan da, Barbie astronauta, Barbie irakaslea, Barbie zientzialaria, Barbie presidenta, Barbie denetarik, eta hortik ere ez, Barbie eduki dituela ezakizen bat lanpostu, eta izan dela emakume independente bat, ken gerora sortu zutela, baina ez dela bere bizitzako horrela parte garrantzitsu bat, bla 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 bla. Argudi horiek ere ulertzen ditut, baina
uste dut kalte gehiago egin duela onura baino panpine honek, naiz eta nik pila bat nituen, eta urtero errege magoi Barbie gehiago, Barbie eskatzen nuen. Eta horregatik agian daukat pelikula hau ikusteko hainbesteko irrika. Bueno, hortxe dator, Barbie berezi bat esango dugu. Por cierto, Ryan Gosling aipatu duzu, atzo jakingo duzu ez edena dakizu, baina Backstreet Boy izatetik gertu egon zela. Bueno, zegoelako Club Disney izeneko gauza batean Justin Timberlakeekin, Timberlakeekin, eta beti izan da horrela gazte Star Systemeko aur bat. Ze gauzak, aizue. Tira, Barbiren proposamena aipatu digu Idoiak, edo Greta Gerwigen Barbiren proposamena, horrela esan behar badabintzat, eta badaukagu beste proposamen bat, baina bideojolasei, o bideojokoei dagoki honean. Nik normalean bideojokok, ez dira merkeak izaten, eta orduan erosten ditut urteak pasatzen direnean. Baina hau ateratzen den momentuan erosia egingo dut. Ara. Hollow Knight. Da Hollow Knight Silksong, eta da Hollow Knight bideojokoaren segida. Kasu honetan prekuela bat da. Da bidimentsiotako joko bat, Metroidvania generokoa. Hau da, plataformako joku bat da, baina ez da lineala, adibidez Mario bezala. Mapa zabala da, eta alde desberdinetara egin dezakezu. Eta Team Cherry konpainiak ekoitzi zuen, eta 2017an argitaratu zen lehenengo joko hau. Eta orain, esaten dutenez, ekainerako gehienez argitaratuta egon beharko lukez, aurkeztu zen lehen urteko ekainean, beste trailer berri bat, eta esan zuten, 375 egun horietan, urrengo 375 egunetan argitaratuko zutela. Beraz, baina horrek izan daiteke bihar edo 5 hilabete barru? Seguruna 5 hilabete barru izango da. Pintxatzen dute. Lehenengo jokoan jokalariak zalduna kontrolatzen zuen, lurpeko mundu batean, eta mundu hori esploratu behar zuen, eta bertako izakien aurka borrokatu. Eta izaki horietako bat da Hornet, antagonista bat aurreko jokoan. Eta, joko berri honetan protagonista izango da, eta jokalariak bera kontrolatuko du, beste mundu berri bat esploratzeko. Eta abiliazia berriekin. Zein kontsola duki behar da, honetara jolasteko? Iragarri dutenez, Switch, Xbox, PlayStation eta ordenagailuetarako kaleratuko da, beraz, edozein. Ez da egin nola esan hau, baina nahiko joku erresa dirudi, ez? Legia erresa. Ez duzera kiston trasteria behar funtzio gutxi batzukin manejatzen zera. Bai, baina nahiko... Horrek, arkadearen zehapen puntu badauka? Plataforma estiloa dalako, bai. Baina erresa ez da. Baditu abiezia batzuk, eta ikasi behar da ondo kontrolatzen, eta badirudi bai erresa dela, baina badu bere komplikazio. Aitortu behar dugu zabat, irratsaio bat egiteko egunero, 2 orduz aritzen garamen 1000 gauzetaz izketan, itxura ondo egiten dugu. Hainbat gauzetaz zerbait bageneki bezala, baina bideo jolasena niretzako muga gainditzea da, eta saiatu naiz, baina hor arte, enaiz bat ere jaioa gai hauetan eskerrake Idoiak behintzat, pixka lagundu dira, eta plataforman gatik, eta... Ondo da, Hollow Knight, beraz, 2023ko jokua, zuk ze plataformatan, ze makinarikin jokatuko duzu, Idoia? Ez dakit oraindik. Egizu. Ados. Iristen denean aurkeztuko dizuegu, akaso astelehenetako puri-purian tarte horietan. Arratsaldeko 5 eta 14 minutu oraintxe, urrengo gaiarekin aurrera egin behar dugu, baina hori egin aurretik goiurik aipatu behar dugu, 2023ko zerren esperoan dagoen. Bai, ni The Morning Show telesailaren esperoan nago, eta ez dakit noiz kaleratuko duten urrengo denboraldia, ez dutelako esan. Nik irakurri dut orrialde ez ofizialetan 2023an izango dela, baina egian hemen atorkizue 2024ko gomendio batekin. Ze ez dakit noiz estrainatuko duten.
bigarren denboraldiko trailerra entzuten ari gara une hauetan. Telesai honetaz hitz egin genuen aurreko denboraldietan, baina horrela pixka bat kontatzeagatik. Jennifer Aniston eta Reese Witherspoon dira protagonistak. Jennifer Anistonek Steve Carellekin batera goizetako horrela telebistako saio bat aurkezten du. Steve Carellek baditu bere arazoak, hau da, matxista hutsa dela, eta bota egiten dute. Hor abiatzen da telesaia eta Reese Witherspoon ekartzen dute, ez egitez, herri txiki bateko kazetari berezi bat, Jennifer Anistonekin batera lana egiteko. Hor tirabirak sortzen dira, eta, gero, gauza gehiago gertatzen dira. Adibidez, COVID-a, nahiko ondo txertatu zuten COVID-a telesaile honetan, oso interesgarria izan zen ikustean nola landu zuten. Eta Ia COVID-a gertatzen ari zela. Hori da. Gaurkotasun handiarekin, ze COVID-a pasa eta hilabete horietan dagoeneko estrenatu zuten lehen denboraldia, ez da? Hori da. Eta oso interesgarria alderdi hortatik baita era, eta baita ikusteko nola funtzionatzen duen telebistako horrelako saio batek, ez? Bereziki Estatu Batuetako kate handi batean. Nola aurkezleen estrategiak, telebistaren kate horien jabeen estrategiak, aurkezle hau zergatik eta ez beste hau, edo zer egin behar dugu albiste hauen baterakoan, pixka bat telebista barnetik ezagutzeko, oso interesgarria. Eta ni 3. denboraldia ikusteko irrikan nago, eta ez dakit noiz estrenatuko duten, baina zoragarria iruditzen zait, zoragarriak aktoreak. Ez da telesail erreixa, hau da, ez da feel good movie edo telesail deitzen zarien horietako bat, ez da ikusteko eta ze goxo sentitzen naizen hau ikusten, ez? Haian Friends ikusten duzunean sentitzen duzuna. Pixkat deseroso izan daiteke gune askotan, baina gidoia oso ona iruditzen zait, aktoreak oso onak iruditzen zaizkit, eta zainago, eta noiz estrenatuko dute 3. denboraldia. Estrenatzen dutenean entzuleari ere jakinaraziko diogun. The Morning Show 2023-rako, espero dugun beste lan horietako arratsaleko 5 eta 17 minutu izango dira segituan, aurrera egingo dugu. Idoia Davila Uzkuduni ongitorri haien bezala agurtu ere egingo dugu gaurkoz, nahiko lan baduka hortik ere egiteko, eta datorren astelehenean ere izango dugu elkarrekin egoteko aukera. Idoia, eskerrik asko. Zuei. Goaz aurrera. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Noiz joango zara etxera, galdetu zenidan. Eta galdera horretan proposamen antzeko bat somatu nuen. Baina nenizun esan, gaztegia zehalako. Eta ez dut nahi zure harima pozoindu. Baina maite zatxurala zendagezu. Zeure bota alto eta gona beltzoiekin. Zeure Haizue 2023-rako padizut auta beste eta maitu da 2022 eta nere 2022 auta beste eta badirudi urtea aldatze honek bizitza aldatu behar digula eta batutan susmoare hartzen diogu. Gu antzekoak gara edo berdinak gauzak ere antzeko jarraitzen dute eta ze aldatuko da. Eta bezarkatu naiz. Baina batutan gauza batzu behintzat aldatzen dira, eragiten digutenak guretik, eta, hoiei ere heldu behar diegu, edo horrei ere begira jarri behar dugu, ezta? Bai, eta nik leku askotan irakurri dut, aldaketaz beteriko urtea izan dela, eta, egia da, eman duela urteak hitz egiteko baina, eta guk, betiko lez hori egingo dugu, hitz egin, ezta? Eta ezakit, badut sentsazioa urtea bukatzen denean, ematen duela bizitzako urterik onena izan dela eta ez dakit, ondo aztertuz ez nago hain ziur 2022 hain urte ona izan denik, ez dakit. Zuek hitz batean definitu beharko bazenute urtea, zein erabiliko zenukete? Aldera zaila,
hitz bakar bat jarri beharko banio 2022ari? Agur, esango nuke. Hori dute urteek, ez? Esan, goretirentzat bere bizitzako urte honena agian ere urterik txarrena izan zen, eta erlatibitatea hor dago, ez dakit. 2022 izan da psikotikoa. Hainbeste gatazka munduan, hainbeste arazo, hainbeste ondamendi, hainbeste albiste txar, ez dakit bata bestearen atzetik iruditu zait benetan munduaren amaiera gertu zauela. Bai, nik ere ez dakit hitz batean nola laburbilduko nuke, baina bai atzean usteko moduko urtea baldin eta urtearen ez dakite muga horietan sinisten badugu, ez urtarrietik abendurako urte hori. Bueno, egia esan noski egon dira momentu hobeak eta okerragoak eta kaso okerragoa izan zen 2021ko azken 3 hilabetea eta gero egon da beste 3 hilabete hobexegoren bat, ez? Urtea horrela hartzea zaila da, baina nik ere pixkat agur esateko moduko urtea. Bueno, agur esango diogu orduan, baina... Aio, 2022. Baina ikusiko ditugu eman diren aldaketa horiek, ez da, pixkanak. Nik aipatu nahi nizuen lan erreforma berria. Hori izan zen, okerrezuanago, txailean eman zen aldaketa bat, eta orduztekan lan erreforma berria indarrean sartu zenetik aldi baterako kontratuak egiteko aukera oso egoera zehatzera mugatu zen, eta aldizkako langile finkoen kopurua nabarmen biderkatu zen. Eta horiekin batera kontratu mota hauen eskubideei eta bete beharrei buruzko zalantzak ere izan genituen. Eta bizi dugun krisi testuinguru honetan ere iparraldean urtero bezala soldata minimoa birbaloratu egiten dute urtearen hasieran, eta urtarrilaren batean soldata minimoa ordu gordina 11,27 eurora igo da. Funtzio publikoan soldata apalenak dituzten 210.000 langileen soldatak ere 1,8 emendu dira pasaden urtarrilaren batetik. Bueno, hemen asko dago aztertzeko eta kaso lan erreforma bera ere noizbait argenezake gai modura, baina badago kontu bat eskuinak asko leporatzen diola ezkerrari, Espainiar estatuari begira, gero jarriko gara iparraldera begira, Frantziara estatuari begira, baina eta da lan erreforma horretan, eta ondo aipatu du goretik, aldaketa bat egon dala, aldizkako langile finkoen kopurua, ikaragarri areagotu delako, aldi baterako kontratuak egiteko aukera mugatu egin delako. Eta hori, seguraski, aldaketa ona zen, nabardurekin, baina aldaketa ona zen, eta ikusi barko litzateke langile finko aldizkako horien natura zein den errealitatea, eta nola ari diren kontratu horiek gauzatzen hainbat enpresa. Baina bada gauza bat eskuinak leporatzen diena ezkerrari, batez ere Espainiar gobernuan Podemosi, eta da, zein den benetan aldizkako langile finkoen fijo diskontinuo kontzeptu berri ez, kontzeptua zarra da, orain areagotu egin dire ikaragarri, hori bultza delako, kopuru hori eta beraz langabezia tasa ze puntutaraino ari garen desitxuratzen, eta desitxurak eta badago, eskuinak arrazoia dauka, hor. Beste zertan ez dakit. Baina hor, arrazoia dauka, eta uste dut hor trampak egiten ari garela gure buruari, ez? Pixkate aldaketa horrek sortu duela, iraganeko langabezia tasekin ezin alderatzea gaur egungoa. Eta, uste dut hori zuzendu behar dela, ze gobernatzen duela langabezia tasa non dagoen jakitea, eta ahalik eta argazki fidagarriena izatea garrantzitsua da. Eta trampak beti egin dira, kontu. Eskuina gobernatu duenen ere bestelako trampa batzukin makillatu ditu langabezia tasak. Baina tira, ezkerrari dagoki honez, bestelako zintzotasun bat, tartika bintzat, bai, uste dut hor badagoela zer aipatua. Aldiz, bida, Espainiar estatuan ezkerrari onartu bertzaio, soldata minimoaren igoerek gobernura heldu zirenetik ikaragarri egin duten lagora, behintzat proportzionalki eta tendentzia ikusita. Akaso ez da nahikoa izango, akaso prekarietatetik ies egiteko beste maila batzutan beharko genuke, baina tira, Frantziar estatuan soldata horien errebisioa akaso kulturalagoa den neurrian, hegoaldean ere, azken hilabetetan behintzat egon da, ez? Pixkate soldata minimoiek gora egiten jarraitzeko joera, eta hori uste dute
txalotzeko dela, ez? Krisi giroan, gauza bek ere gertatzen ari direla. Bai, eta bestetik, krisi ezari garela, ezin dugu aipatu gabe utzi aldaketa klimatikoa edo krisi klimatikoa, guk ez dugu hemen asmoreik patatapurea botatzen hasteko hemen ditugun margolanei, baina bai, kezkan ikuste dut guztiak dugula, oso temperatura epelak izaten ari gara eta izan ditugu urte guztian zehar. Eta horren ondorioz sortu dira lege berriak eta tartean Hego Euskal Herrian urte berrian sartzearekin batera berrerabili ezin diren plastikozko ontzientzako ingurumen zerga berria aplikatzen hasi dira, urtarriaren batean hasi ziren eta ja martxan dagoela esan genezake. Eta iparraldeko kasuan ere 2020an onartu zen xahutze eta ekonomia zirkularraren aurkako legea, baina 2023tik aurrera janari lasterreko salgaietan estalkiak eta ontziak erabilgarriak izango dira, berrerabilgarriak izango dira urtarriaren batetik aurrera. Eta hor beste lege bat ere jarri dute eraikinen berriztatze energetikoari hor bultzada bat emateko Frantziako metropolian urtean metro karratuko 250 kilowatt baino kilobatio esaten da euskaraz? Kilobatio, bai. Kilobatio baino gehiago kontsumitzen dituzten etxe bizitzak beren errendimendu energetikoaren diagnostikoaren arabera ezin izango dira alokatuak izan. Hemen den aipatu dugu maite duten tartean, nik bintzat aipatu dut ez badagoela ez da egite, eraikinen berriztatzen energetikoa aipatu da hemen, orokorrean ez, azpiegitura instituzional, zein municipalen berriztatzen energetikoaren beharra ez, eta hori doa kaletako argiztapenetatik, eraikin instituzionaletara eta noski baita etxeetara ere, eta hor, politikak gauzatu eta bultzatu behar dira, aurreztuko duten eta batez ere pobrezia energetiko hori ere nolabait behonduko duten eraldaketak gauzatu alizateko etxe bizitzetan, norbere etxeetan eta noski baita instituzionalak diren eraikin horietan, ez? Horregatik, horrezte energetikoaren aitzakipean eraikin publikoak istea azteko egun batutan eta olakoak nahiko inoztak eragide iruditzen zaizkigu, baina tira, badira hainbat bintza sensibilitate hori badago, ari dira gauzatzen politika batzuk, baina, aldaketa klimatikoak ere beste baterako ematen digu, ez? Horrelako adituekin solasaldi luzeago bat egiteko, aldaketa klimatikoa ikuspegi askotatik plantea daiteke ez, zientifikotik batetik, hor badago zerbait dagoeneko ukaezina dena, aldaketa klimatikoa gertatzen ari da, hori hau batez onartzen dute zientzilari guztiek, alor guztietan, eta beste eztabaida da politikoki, zer egin daiteken horri ahalik eta eragin hori alden moduan apaltzeko eta hori lehuntzeko, baina tira. Hori ere lasaiago aztertuko dugu, baina urte berriak behintzat goretik aipatu bezala ekarri ditu politika batzuk, plastikoen murrizketara bideratutakoak eta gero nahikoa diren beste kontu da, ez? Ez dakigu funtzionatuko duten, ez dakit, zerga bat jartzea plastikozko ontziei ez dakit nahikoa den dugun arazoari aurre egiteko, baina tira. Aldaketak ematen ari dira eta ez da gauza gutxi. Confesándote humano. Eta aipatzen ari gara noski, aldaketa klimatikoa, aipatu ditugu bestalde, kontsumo elektrikoak eta energia kontsumoak dituzten eraikin iragokionez hartu nahi diren neurriak, eta uste horrekin oso lotuta dagoela krisi energetikoa berarez, 2022ko ezagurritako bateri izan da goretik. Gasaren eta elektrizitatearen prezio oso altuak jasan ditugu, baina, badirudi, ez dakit, pixkanaka baretzen ari dela kontua, ez dakit, gora berak izaten ditu energiak esango dugu, baina elektrizitatearen kasuan esaterako urteko azken egunean, abenduaren 31an, eguneko batez besteko prezioa 1,82 eurokoa izan zen, eta esango nuke azken urteetan edo 2022an mintzat preziorik baxuena izan dela 1,82koa. Eta gasaren kasuan ere egoera gordina bizi izan dugu urte osoan zehar, hor jarri digute 10 zentimoko diru laguntza hori esango dugu, baina orain urtearekin batera
berrirore kendu egin dute. Eta esaten dutenez, adituek esaten dutenez, Europar Batasunean gaz erreserba maila 183,2an zegoen 2022aren amaieran, eta hauek pasa den urtekoak baino 30 puntu gehiagokoak direnez, hori izan da arrazoia ezartzeko estatuak bere gain bueltatze zizkiguten zentimo hauek, ze izan ere bazakite reserva maila nahikoa da, bai, 183,2a nahikoa da, berez hau izan da 10 zentimo horiek kentzeko arrazoia, baina esaterako iparraldeko kasuan autoa partekatzen duten pertsonei 100 euroko kalte ordain bat ordainduko zaie, bai autoa partekatzen dutenei, eta esango nuke bizikletan joaten direnei ere bai. Eta hau bada laguntza bat, jendea hasi dadin, autoa esaterako gu hemen 3 bagara, 3 autotan etorri baren, agian batean etortzeko, eta proposamen interesgarria iruditu zait. Eta hori guztia okerrezpa naiz, sarrera fiskal referentziatik abietuta edo, ez? Deklarazioa egiterakoan, nolabait esatearren, diru sarrera kopuru batzutatik beherako familia edo giza banako egingo zaiela. 10 milioi inguru dira horiek oraintxe Frantziar estatuan. Bai, badira, 10 milioi nahikoa, bai. 14.000 zazpiron eurotik berako sarrera fiskalak dituzten entzat, izango dira diru laguntza hoiek, ala ere, guztia ere, gaur ari gara ez, pixkat urte berriak dakarrena aipatzen, baina hau ere, lasaiago aztertzeko eta nola finkatzen den ikusteko moduko neurriak direla esango dugu, ze gero errealitateak beste egoera batutan jarriko digu, esaterako hegoaldean ere Espainiar estatuak aurreratu ditu, ez, horrelako familia zaurgarrientzat zuzendutako dirutxeke batzuk, bezaren jaitsiera, nolabait, eta oso presente dago esango nuke azken hilabetetan, ez, bizitzaren garestitze kontzeptu hori, nolabait prezioen gorakadak egin gaituela, txiroago, edo bizitza orokorrean garestitu egin dela, eta horri aurre egiteko beharretik egon diralako aldarrikapenak, bezaren jaitsiera iragarri dute dagoeneko, eta izango dira hor 200 euroko dirula untza txeke batzuk horreti. Hori da, eta hortaz gain, kontratu berrietan alokairuen prezioa 6 hilabetez izoztuko dira, eta Renfeko doako abonua ere luzatu egingo dute. Beraz, batira, hori Ego Euskal Herriari dagokionez, baina Ipar Euskal Herrian ere laguntza ezberdinak agindu dituzte, esaterako 18 eta 25 urte bitarteko gazteentzat preservatiboak orain doan izango dira botiketan. Hori egongo da lotuta batetik prekaritatearekin, bestetik inoiz Idoia Xarmarekin ere aipatu dugu, ez, sexu bidezko transmisiozko infekzioak areagotu direla azken urteetan, azken hilabeteetan, eta tira, hor ere kontzientziari dagokionez lan bat egitekoa da, eta bestetik inoiz aldarrikatu dugu, preservatiboen eta horrelako neurrien inguruan laguntzak eskaini bartzizkila gaztei, ze gauzak diren bezala, preservatibok merkeak ez dira. Batez ere, egoera prekarioan dagoen gazte batentzat, beraz, hau ere martxan jartzekoa den edo agindu duten neurrietako. Eta bezarenari, adi egongo gara, ze azken egunetan ikusi dugu, ez? Saretan eta beldurra badagoela, ea bezaren berakada horrek nori eragingo dion, enpresei edo kontsumitzaileei eta badakit jende asko da bilela azken egunetan ibili dela prezioak hartu, egunero joan supermerkatura prezioak hartu, hurrengo egunen joan taulatxoak egin eta sareetan partekatzen, hori ere autozaintza badelako jendeari gomendatzeko bidea hemen 22 zentimo gutxiagotan topatuko duzu ogia edo hemen ez tegitzen bat. Gasolinarekin gertatzen den bezalaxe. Prezioak askoz jogoak dira lurralde historiko berdinean, esango dugu, Bizkaian esaterako, leku batetik bestera, merkenetik arestienera, noraitu nahiz, 33 zentimoko aldea zegoen gaur bertan. Bai, eta ikusiko da, baina nik uste dut bezaren jetxiera horrekin batera produktuak areta gehiago igoko direla, beraz, autozaintza hori edo elkartzaintza hori beharko dugula. Beharrezko izango da, eta are gehiago, prezioen gorakada hori ere justifikatu zen nolabait energia iturrien garestitzearen ondorioz, baina
petrolioak bera egin du, gasolina 2 euro pasatxotan egotetik, gasoia esaterako, 2.10 ustete heldu zela, bat 57 dago gaur Euskal Herrian, Hego Euskal Herrian merkeen, beraz, hor berakada handia egonda, gasaren prezioa ere zertxo bait kontrolatu da, hala eta guztiz ere, produktu guzti hoien prezioak berdin diraute edo gorak egiten jarraitu dute. Alegia justifikazioa, atzera egiteko inongo joerarik ez da gola, ez? Beraz, bai, kontrolatu beharko dira, jarraitu beharko dira, eta, bueno, horrek gero inflazioan ere izango du bere eragina, eta, bueno, gero eta txiroago izango gara, gertatzen dela, hori horrela da. Baina tira, urte aldaketak zerbait ona behintzat utzi digu. Bai, eta gu hemen Euskal Herriari begirari gara, baina Brasilera ere salto egin behar dugu, bertan emozio nasketarekin hasi baitute urtea, tentsioaren eta ilusioaren nasketan murgeldurik. Luis Ignacio de Silva Lula, ezkerreko politikaria presidente izendatu dute, Brasilian eginiko ekitaldian. Hala ere, ez zinegona ere badago herrialdean, Bolsonaro presidente ohiaren jarraitzaileek egin dezaketenaren beldur. Hogei urtean, Luis Ignacio Lula de Silva, Brasilgo presidente izatetik, kartzelara igaro da eta alderantziz. Urterriaren batetik aurrera gobernatuko duen Brasil ordea ez da 2003 urtean jaso zuen bera, ez da 2011an utzi zuen bera ere, eta ez dira makalak aurretik dituen erronkak. Hala nola, herrialde polarizatu bat batzea, pandemiaren urteen ondoren ekonomia bultzatzea eta kongresuan gehiengorik gabe gobernatzea. Kasuak bakar batean ere etzaio erreza egingo, baina analistek nabarmendu dute bere garaipenarekin Hego Amerika erraldoia normaltasunera itzultzen ari dela Bolsonaro agintariaren administrazio naziaren ondoren. Estatu kolpe instituzionalak, judizialak, epaiketa kontrolatuak, eskuin muturraren eskutan zeuden epaitegi haietatik kartzeleratutakoak. Bueno, denetarik gertatu da Brasilen azken urteetan, baina uste dut garaipen honekin askok ere burura ekarri dutela saiontan inoiz aipatu izan dugun emakume bat, Marielle Franco, eta uste dut atzo ospakizunen artean izan zela ez, arkeri ospatuko zuken garaipenetik, asko izan dira, eskuinaren eta eskuin muturraren biktimak Brasilen, hau ere luzeago azterliteke, herri indigenak, ezker mugimenduetan, feminismoan, zer esanik ez, LGTBQ mugimenduetan aritu direnak, beraz, gaur argi geixiago badu Brasilek, eta urte hasteko Lula da Silvaren garaipen hori, naiz eta, goretik esan duen bezala, korapilatxua, eta zaila izango duen, ospatu beharren ere bagaude. Oraintxe 23 minutu arratsaldeko 6ak izateko, tartetxo batean arna sartuko dugu eta segituan firfiran podcastaren, gure kontakizun erotiko horien edo podcast umelaren, atal berri bat orkestu behar dizugu eta Oiana Iguaran Barandiaran bertsolari eta sortzailea ere elkarrizketatuko dugu, bera baita Azala. Azalera, barkatu. Atalaren, lehen atal horren, bi izatita manatu dugu, sortzaile eta arekin izango gara. Segituan. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bilintz, zineaz jakinai ez duzun guzia. Nik hartu diot, Wes Andersonen pixkat kosmo sortako nolabaiteko zea bat, zantzu bat. Bueno, pelikula indie gehiengoek daukaten zantzu hori igual, ez? Osan entzat, Juno bat edo... Indie filmeak edo film xaloak edo
edo naif indio hauek badutela zerbait amankomunean. Bueno, ez dakit, batzuk dira personaje karakterizatuagoak, beste batzuk ez, baino bai, ez dakit, asko aldentzen da, David Fincher batetik, ez dakit Hitchcock batetik, edo beste film askotatik eta beste estilo askotatik, badukate zerbait, elkartzen dituna indi horren zabala da, orduan indi igual zabaltzen joan da. Ez, baina, indi da independiente, ez? Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. MC in a place to be. You've been waiting for it, I'm waiting too. In my imagination, I'll be all up on you. I know you got that fever for me, 102. And boy, I know I feel the same. Galde geniezaioke bertso txapelketa nagusian botatako bertso ederrengatik, edo Amaraun ikuskizuneko dantza pausoengatik. Baina gaur, sexualitateaz hitz egitea erabaki dugu Oiana Iguaran Barandiaranekin. Bi kontakizun aurkeztu zituen Kaixo Maitiaren kontaketa erotikoen lehiaketara, eta biek egin zuten finalerako bidea. Zein baino zein desberdinagoa. Gaurkoan, azalera entzuteko aukera izango dugu. Beraz, horri buruz galdetuko diogu. Arratsaldeon, Oiana. Kaixo, arratsaldeon. Kontakizun kitzikagarria da azalera, baina abia puntua lagun arteko elkarretaratze deseroso bat da. Nondik sortu zen horrelako kontakizun bat idazteko ideia? Bueno, aipatu duzun bezala, lehiaketara bilan aurkeztu nituen, ez preseski buruan euskalako, baina bai deialdi irakurri nuenean, lehenago ere idatzi izan ditut, eta pentsatzen aritu nintzen, ea orain, ez dakit begirada desberdin edo eman alko nioken horri ezta. Eta hortik abiatu ziren biak, hau da, kaso hain ohikoak ez diren, edo ze irudikerirekin lotu neko genuken sexu estena bat, edo ze lur berri neukan, ez dakit hitzak jartzen saiatzeko, eta hor iruditu zitzaidan, gorputzaren eremu berriak, edo egoera berriak, eta horiek arakatzeko gogoa sortzen zitzaidan. Bertsolariei behin baino gehiotan egokitzen zaizue beste norbaiten, beste adineko norbaiten edo beste genero bateko norbaiten azalean jartzea, eta zuk azalera honetan mutil baten papera edo hartuta hortik idatzi duzu. Zaila izan da bestearen azalean jartzea? Zaila baino interesgarri esango nuken, eta pixka bat izan zen bueltakanen bilkiela buruan, ez? Ea zer eta nondik helduko tenioken, ze gorputz desberdinetatik iristen garen sexura, eta otu zitzaidan kasu hau, bi kasuetan, bi kontakizunetan nolabait, abia puntu desberdin batean dagoen gorputz bat da, ez? Ez dagoena bere lehengo gaitasunetan. Eta kasu honetan, bereziki interesgarri zitzaidan, azkenean demagun gorputzeko almen batzuk galtzen baditugu, edo mugimendu gaitasun batzuk galtzen baditugu, denontzako da nabarmena, baina uste dut bereziki ere gizonen kasuan izan dezakela alako estigma edo beste kezka erantzi bat ere, ez da? Bai, zalantzarik gabe eta irakurtzen, eta gaur gure entzulek entzuten dutenean ikusiko dute, ez? Hori nola oso ondo idatzi duzun eta nola sentitzen den irakurtzean eta entzutean ezintasun horrek sortzen duen deserotasuna edo batzutan samina. Gaur entzungo dugu. Eta aldi berean konfiantza ere bat, ez? Hori esploratu eta bilaketa horretarako. Hori da. Hori garbi neukan, ez? Nuela nahi minetik baizik goxotasun batetik eta konplizitate batetik kontatzen saiatu nahi nuela. Eta horretarako ez dugu spoiler asko egin nahi, baino esango diego entzulei, haizu hau entzundakoan, edo kontakizuna irakurri edo entzundakoan, nik uste dut bateko nio gehiago margoak hartu eta jolasteko tentazioa edukiko duela. Bueno, ez da ondorio txarra. Zuk ez duzu oraindik entzun, beste idazleekin ere horixe egin dugu, guk hartu egin dugu kontakizuna, ahotsa, musika eta jarri dizkiogu, eta orain entzungo dugu lehen aldiz, urduri zaude? Gogoz, geratu nahi zentzuteko, ze gogoan dut, tinturaren aipatu duz eta horre
idazterakoan ere ez nekela ondo nola idatzi zenbait gauza, ez? Batez haua beteta dugunetan esaten dugun hori. eta kuriosia berezia daukatu entzuteko nola egin duzuen. Saiatu gara, hau bete horien ahotsak behar bezala irudikatzen. Polboroiak sartuta, ez da? Eskerrik asko Oiana, gurekin hitz egiteko tartetxoa hartzagatik, bi kontakizun eder idazteagatik, gaur azalera entzungu dugu, azaleraren lehen atala, izan ere bi ataletan banatu dugu, entzuleentzat horrela, edukitzeko horrela bi pilula goxo, eta gaurtxe izango dugu lehena entzuteko aukera, beraz, gozatu Oiana eta goza ezatela beste entzulek ere. Eskerrik asko, ahotsa jartzeatik. Eskerrik asko Jon Igoran, zein du? Zuei, berdin. Eta egile agurtuta, bagoaz azalera entzutera. Kosta egin zaizu lo hartzea eta jeiki ere urduri jeiki zara. Egia aitortzera, zordua finkatu zenutenetik zaude artega. Emozio eta kezka posi hori diafragman. 3 aldiz aldatu duzu kamiseta. Bizarra egin duzu. Eta ia orrazteko bigarren saiakeran ari zara. Jakina da, batek gehien behar duen egunean giratzen dela kizkurra ez dagokion aldera. Arrebaren eskuko ispilua konketan bermatuta moldatu behar izan duzu, dagoeneko ispilu orokorrak ez baitizu balio. Emaitzarekin gustura ez, eta 3. hasteko burugaina bustitzear zinela entzunda txirrina. Heldu dira. Alik bizkorren atera zara korridorera. Ez duzu etortzen ikus zaitzaten nahi. Atera doan ama begira geratu zaizu, eta itzuri egin diozu begirada horri. Poz itxura hartzen duen, baina funtsean erruki eta espektatiben doitzea dakarren beako goitik berakoa. Orain literalki. Badakizu alik ondoen ari dela kudeatzen. Badakizu zurekin etxia ez partekatzeko sekulako alegina ari dela egiten. Baina zure burua babestu behar duzu. Aurrera egingo baduzu. Egon gelara sartzear entzun duzu zure bizkarrean atea. Arratsaldeon kuadrilla. Pasa lasai. Zuen zain geunden. Bueno, dago. Nik atera egin behar dut eta bakarrik egongo zarete. Bere ideia izan balitz bezain sinesgarri agurtu ditu, eskertzen diozu. Egongelara heltzeko behar izan duten denbora, ez dator bat sarreratik dagoen distantziarekin. Ondo dakizu, kosta egin zaiela heltzea. Etxera, zugana eta batez ere zure egoerara. Iepa, agurtu dituzu. Beti bezala entzun zedin saiatu egia izan den tonu batean. Segituan etorri dira bueltako agurrak. Musu ez musu, zalantzak, besarkadak. Eseri lasai. Ezer hartu nahi duten galdetzekoa zinen. Amak prestutzi ditu edari eta zizkamizkak sukaldean, zuk hartzeko moduan. Baina ez ara eroso sentitzen oraindik. Egon daitezke, pixka batean. Eurak ere zalantzati daude. Zer moduz eta zer berri batzuen ostean noraino kontatu eta noraino ez neurtzen sumatzen dituzu. Ez da euren ama bazina ere. Okerrago, euren erritmoa jarraitzerik ez duen laguna zara. Nola emango dizute azken parranda eta bidaien berri? Xiker hasi da, inbidiarik eman ezingo dizun kontakizun bakarrean. Uda itarekin paseidean nik lanean, kontatu nian, begira zakau. Eta eskulaztu eta zaurituak agertu dizkizu bistara. Itxitako zaurien gainean, gogortutako azal berriz etena. Min keinua egin diozu, errukia beste norabide batera eraman nahian. Nik ere alaxe izan izkian eskalatzen hasi eta lehen urtean. Eta esan bezala bururatu zaizu berriz astean ere gertatuko zaizula. Eta jarraian berriz asterik izango duzun galdera trabatu zaizu arnasean. Nik 3 ume matrakaren atzetik pasa ditut azken hilabete parea, bakizu? Jarraitu du Martak,
auper esperientziaren alde neketsuak zerrendatuz. Nola ziren, Marta? Collie, Madison eta jarraitu diozu. Eta Jason? Denetan okerrena. Puf, benetan, Haur hori baino antisorgailu oberik. Ateraldiak barrea eragin dizu eta ahetz zuri begira sumatu duzu. Zure irribarreari irribarrez. Hitz egin ez duen bakarra da, orain arte gertuen izan duzuna. Agian, horregatik ez du isiltasunak hitz aspertuz betetzeko larritasunik. Xiker eta Martak badoa zela iragarri dutenean, ahetzek jasotzen lagunduko dizula esan die. Ez dira alegindu denon artean egin dezakezuela esanez. Badakitelako, bakarrik geratzeko une bat behar duzuela. Herrikoko terraza dirudi honek, Agertu dizu pipa azalak eta garagardola eta hutsak bildu bitartean. Ez du arrazoirik falta. Arratsalde normal bat izan zitekeen zugatik izan ez balitz. Ekarri, magalean dena joan etorri bakarrean eraman ditzaket, honek ere abantaiaren bat izan behar zuen. Irribarre minbera bat eskaini dizu bueltan. Sukaldera zoazela, bere begiak sumatzen dituzu zure ibilera berria eskaneatzen atzetik. Arratsaldeko elkarrizketaren hondakinak sailkatu ahala berri zuek zaretela iruditu zaizu, ikasle pixuan. Zer modu zure uda? Bota diozu, estutu nahi ez duzun arren. Badakizu. Sorbaldak jaso ditu eta zer kontatu pentsatzen ari zela iruditu zaizu. Baina bat-batean, benetan begiratu dizu, berak soilik dakien moduan. Barrutik ikusten zaituzten begiarre horiekin. Zu? Zer moduz? Amaitu dira saihesbideak. Orain, aurrez zaudete. Pixkanaka, pentsatzeko tartea hartu duzu. Zure buruari galdera bera zintzo egiteko tartea. Hasierako hobekuntza azkar eta nabarmenak gildotzen doaz. Eta egia esan, beldurra sartzen zait zenbateraino gaitu halko naizen eta zenbateraino onartu beharko dudan gorputzaren egoera berria. Ahoz gora, beldur horri hitzak jartzen dizkiozun lehen aldia da. Isiltasun luze bat egonda aitortzaren ostean, eta eskua laztandu dizu. Mugitu ezin duzuna, hain justu. Bestearekin, erantzun diozu eta hanka sartu duela iruditu zaio. Lasai egoteko esan nahi diozu, zer horri ala bai zeunde. Ez duzu bide horretatik berreraiki nahi etortzeko dena, edo zer dela. Ei, ezkerreko eskua nahiko ondo daukat dagoeneko eta badakizu da zertan eman dudan? Begiak piztu zaizkio, jakin minez. Margotzen, esaterako zekien erantzuna, baina polita izan da ahoskatu ala piztu zaion alaitasuna begiratzea. Zure gelarako bidea agertu diozu buruarekin, eta aurretik joan dadin, itxaron duzu. Unkituta sumatu duzu, mihisez inguratutako gelara sartzean. Aldatu ezaizun zerbait aurkitu balu bezala. Zoragarria da. Oraindik ezker eskuari zehaztasuna kosta egiten zaio, baina ari naiz moldatzen pixkanaka. Ez daukat lehengo trazurik dena den. Niri horrela gustatzen zait, ez tematu trazuarekin. Serio ari da, ez da hobeto senti zaitezen, gustatu egiten zaio. Aspaldi bereizten diozu elkarri hori, engainurako gardenei. Gera inguratzeko patxada hartu du, bertan ez bazeunde bezala. Orain, gertutik eta orain urrundik. Kuadro bakoitza aztertu du tarteka buruarekin baiezko eta ezezko keinuak eginez. Zerbait interesatzen zaionean egiten bezala. Detaieren bat gustatzean baiezkoa. Barrua mugitzen badio ezezkoa. Horrelaxe jiratu da zugana, buru alde batera eta besterak urunkatuz. Begiak eze. Eta une batez, simbolikoki parez pare begiratu diozue elkarri berriz. Lehen zinena ikusi zaitu. Nabari diozu eta eskertu diozu. Eskertu beharrik sentitu nahi ez duzun arren. Bere falta sumatu duzu hilabete hauetan. Partekatzen zenuten guztiarena. Eskua luzatu diozu.
keinu horren zain egon balitz bezala etorri zaizu besarkatzera, gerria okertuta, ez eroso. Eseri lasai, ez didazu minik emango. Eta eserita besarkatu duzu elkar tarte eder batez. Gero, elkarri begira egon zarete, eta musu emateko gogoari eusten ari zinela, bere beheko Espainiari ozkaka sumatu duzu. Aurre hartu eta musu xalo bat eman diozu, elkarrekin nekatu diren matrimonio zurrunek bezalakoa. Laster kendu dio xalotasuna berak, zure horrazkera arrotuz eta zure haua mi zigurtziz. Begirada zuzendu gabe jarraitu du masaietik kokotxera, kokotxetik lepora, eta luze besarkatu zaitu berriz. Zure falta somatu dut. Nik ere bai. Eta unea eten nahi ez duzun arren, hitz egitea behar duzu. Badakizu ni zurekin elkartzeko gogoz nagoela. Ez zaitu testutu nahi. Ulertzen dut eroso ez egotea. Ni ere ohitzen ari naiz. Ni zurekin eroso nago. Eta gogoz nago zurekin mezu bidez edo Spotifyeko erreprodukzio zerrenda bidez ezten elkarrizketaren bat izateko. Egia esan, errehabilitazio kontuekin eta etzintudan nahastu nahi, zure denbora eta espazio eman nahi nizun lasai hartzen ezan. Nire espazioan ongi etorria zara, badakizu. Bai, baina, agian beldurra ere banuen ez dakit. Ni ere beldur naiz eta nik ere ez dakit, baina mezuz aurreratu dizkidazun abesti mordoa eta ikusi dituzun antzerkiak, badu zurekin hori guztia, partekatzeko gogoa. Hori erraza da. Oraindik ez naiz antzokira zurekin joateko presentitzen, baina sekula ez genuen horren beharrik izan, ordu txikiak arte eztabaida luzatzeko. Eztabaida eta gainerakoa. Ez da zu gogoratu. Gogoa adierazi nahi izan duzu, baina hanka sartu ote duen kezkatu da berriz. Ez, alderantziz, azken aldian gorputza pizten sumatzen dut berriz, eta zentzu horretan esan dizut ez gogoratzeko, piztu egiten hauelako. Ez du ahoskatu beharrik izan, begietan irakurri diozu galdera. Mugatuta nago, bai, baina sentitzen ditudanak oso bizi sentitzen ditut, eta nahi bezala probatzerik izan ez dudan arren, adibidez eman didazun musu hori sekulakoa izan da. Beste musu luze bat eman dizu. Atea entzun da. Zer moduz joan da? Ama, hain asmo honez eta hain desegoki. Ahetz gainetik altxatu zaizu eta aterantz hurbildu zarete. Ara? Joanak zinetela uste nuen. Autoan aztu dut, hori. Eta berriz atera da. Zuek agur zaitezten nabarmen. Disko mordo bat dut etxean zu detaileekin aspertzeko zain. Proposamen bat da, ze bihar bakarrik egongo naiz. Bazkalostean etortzea nahi zenuke? Badakizu baietz, ni pozik. Ezin duzu ilusioa azkutatu. Ez eta nahi ere. Xamurtasun hori, konplizitate hori, zerbaitek lehengoan dirau.
Keep calm and bigarren kafea.